Euskal kantuen tamaina oso ona dugu baina mexikarra izaleke hemengo musika haina lakorekin joatea kontzertutxo bat jotzera seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi, segi! Oraingoak bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. Gaurik ezartxuenetan, ilardiko erregina, jamiaren irudia dama naturak egina, munduan aurkituta ere bertze bat zure berdina, ez dakit galduko dudan zuganako maite mina. Oi, goxa, goxa! Sarritan lotu izan zaitetzarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. El velo! Thank you.
Llévale por aparezca falsa. Ой, ты шо? Manarinya air sama. Alsa ide.
ongi etorriak agurterri deneri, mila esker etortzegatik Urruzubiko Salvatore monastegira. Eta mila esker ere gure betiko lagunei, Pobeinako lagunak, beti hor gurekin daude eta guk ere pozik etortzen berak. Elkarrekin egiten dugu testa hau eta espero dut gaur ere elkarrekin ongi pasatuko dut. Bueno, eta orain saludatu horretuko betiko lagunak. Egunon, bigariak, zer buruz, ongi bidea? Bai? Aztarretan ekarritu zuen zaintzaileak, ongi portatu direre, bai? Bigariak. Egunon, Otario jauna hemen, beti bezala, al punto. Zer modu? Zer modu? Benakero, aquí. Con ganas de pelea. Bueno, ya sabes, egizu. Hortxe. Bierda pixkia, duzia espeguan, eta... Nik ere ekartzen ditu refuerzoak eta. Berda, Berda, Kargoi kontzeko... Azkeneko aldiotan usten oso arronikatuta gero petsaketan, eta azkeneak otoitzak salbatzen duena, azkeneak. Bai. Gure jauna hor dago nonbait ere. Jangoiko hor dugu, eta... Eta ardo pixka bat edan, eta jazta. Horrekin, bera martxan gara. Bueno, zer munduz, bidaia? Ongi, lastima. Ja hori bakizu, barkoan kartzen dugu, eta barkoa gasoilak induitzen da, eta ostras, azken bile betiotan petrolea goitigan omen dela, eta ibili gara, 3 egun, antolatzen dugun prezioak, eta... Barkatu baino zu zara pasatzen leku meharrortai ez? Bertza aipatzen den leku. Baina handik heldu baite. Nik uste dut azkenean beti, uste dut zuek duzen arazo ondiena, eta ez da oraingo arazoa da, kostan, taberna horietan iten duzen egonaldi horiek, ze egonaldi, noiztik atera eta noiz ailatu. Atatzen bakigu, itzultzen, Bai, ailatzen bakigu ze, baina ez kostata ere, taberna horiek, taskas, las taskas, betiko goieko nadire, hor egonaldi edarra egiten duzen. Biarda, bihotzai mabatzaio, postasun pixkat, eta gero laneko heldu diri indarraken. Ulertzen zaitut. Bueno, gozatera ipatu behar zaitut, eta hotxa bueltaka ibili naiz, eta aurten, eta, bueno, bakizu nola egin ginoen azkeneko tratura langileekin, laguntzeko, eta gero ere otoitzak ere. Bai. Hasiko gara otoitzen aldetik. Zati horre minak guti horietan. Bertze bigarren arrean martzituten egiten hau minak gehiago. Baina, bueno, hasiko gara errexenetik. Gero pastuko gara bertzera. Otoitza eta Elizarat, ati ez dakit badakiten onden ere, zati pasten diri aintzinan, gibelar, goiti, ostatuak bai, goiek. Hor beti. Han hori apesa konten dugu. Langile guztiek, gaten dira otoitza itera, eta denak, bakarrik hemen baitugun langileak, alden urtean Txarrena 6 bidaliakunak. Laneko berenak, gainera aurten konten daude, idorteunekin ez dute lanikin bar, ez da belarrik ez da trafikatzen. Horren arirat ere erran bartzitut bertze aipamen bat gero, baina. Eta, bueno, guk meza ematen dugu egunero, larun bat atzetan, errestasun bat bezala jendei ematen dugu meza igande goizeko meza eta gero meza nagusia, bate, ez da agertzen ere. Bai, hori bakizu zeta zen. Bota. Tema zei ardu pixka eta ostature bat beren, Zaude, horren kontu hori heldu. Bueno, aurten erranduzun bezala bada idortea. Bai. Animaleko idortea. Baina guk idortea ez dugu urarekin. Elizan. Guk dugu idortea ardoarekin. Baina ardoideko idortea hona da. Gradu gehiago atratzen dut, pixkal manez indar beratu. Ardoa badelai. Bai, hori bada. Guk ez baitugu. Ez duze ardoriek. Zure langile horiek, utzitako langile horiek, bueno, instantean meza eman barko dut urarekin. Atera kontu egortik. Baina bedeiket be. Eta, bueno, erramartzitut, ez da ekipo gora. Hermano, acércate. Le estaba comentando a este buen hombre que nosotros tenemos sequía, pero no de agua, tenemos sequía de vino. Porque tenemos la bodega, vamos. Seca. No hay nada. Han Es ayudado decir, bastante, pero me ve. hemos tenido que poner... Los ferrones han tenido que estar cuidando la sacristía. Porque si no era un asalto continuo eso. Entonces, claro, al final, para la misa nos hace falta y para el resto también.
Pero hay que dosificar. Pero, claro, zuen eskuetan gelditu ziren langileak, zuek ere kontu hartu ze pixket, nikan konzentu. Kontu, inbarritugu, zigortu inbarritugu. Egitan, Zergatik okena daia, gehiegi da. Berri izan barkotuko arrobila. Cierto, ¿no? Cierto que últimamente hemos comido con agua. Cuando eso no se ha visto nunca en el monasterio. Nosotros el agua era para lavarnos un poco, para lo demás no. Y bueno, y para el campo, pero lo demás no. Horregatik, nik gertatzen dut hau. Ya este año de vuelta a la mina. Sí, de vuelta y bueno, ya hablaremos luego un poco a ver cómo podemos arreglar este desaguisado. Inen dugu kontuak, eta bueno, ulertzen duzu ez? Ulertzen duzu, zergatinik oso pozik nagoen, eta bueno, langile honak, eta hoi, gero asizilari ardu kontuok eta historio, berriz ere, ordaintzeko orduan beti ere inbar dugu. Uste duzu zetara eta ailegatzen garen azkenean, dena orduan da. Egie da, baina bueno, azkenan hortara jartzeko, zuek nahi zinuzten langileak eta ni diru gutia orden aurten inen dugu langileak eraman entut eta diru gehiago. Eta ardoin kontu hoi nola antolatu behar dugu hoi? Hoi. Hor, bodega nola denez? Horrengo goteko tranquil, izan induzeu zerki. Ez dugu lehin behar dugu pixka bat esku zabala gara, Eliza beti esku zabala gara. Beti izan gara, eta beti harrapatzen dugu bide bat. Antolatzen gara, eta uste dut aurten ere saiatuko gara, notario jauna hor dago ja hor zain. Sí. Oiera apezaineko. Mira, apezaineko, iztan da, a ver. Apezaineko, berda, bai. Gaixoak, gorriak ikusten nahi gara, egun notar. Ados. Bueno, eta zer moduzko materiala ekartzen duzu aurten? Beti bezala. Ez du ertena lobiokoaz eta gero eta zilo ondio da, eta hori, baina, bueno, beti saiatzen gara, kalitate hoberena, beti bezala, hori bat ize, lurra denak entzen dugu, aldugun guzie, eta materiala urtero bezala, aldugun hoberenak hartzen dugu. Bueno, hori inbarko dugu gero gure nik hortan ez dut ulertzen, baina berak beti uste dut langile fina ditugula eta saiatzen direla ikusterat montu zen gordetuak eta hor, bakizu izkutuan horrela sartzen duzen beti. Zuek erabilazete, Bai, abidere, langilea dire, nik erten dut, oberen amatekoz eta elizu mona da, urtero eroste dute, eta azkenan karrea da, eta gero txarrak hartzen bizu, galtzeizu klienta. Bai, berdu gortan harreman bat. Bueno, pues ikusiko dugu igual pixka bat. Bai, hor da, prestago pusteko eta zuen esku. Zer ikusi behar dugu. Amigos ferrones. Comprobación. Mira los cestos de abajo, por si acaso. Ya. Ahí es donde... Esto nos hace la trampa siempre. Zeizo, etxispa zartzen dik, nire kalitatea. Goren, gero bakizu, arrobi hori, inongo baino biokoa da, Horko arrobi. Bai, nahi bizu gubia, han baduzu... Gurera gauza? Morruen gana. Egun batez elkartu barko dugu gana. Arrobirak hori, ziko atzu, pikotza eta pala eta... Oinoi behar dugu batera, eta gero ordaindu. Ez, zuek atra eta... Ikusten, konprobazio. Gero, ostaturi gateko mintatzeko. Hango langilei bezala. Badun talako... Hoi, probatu bat da, bakotxa bere harakietan probatu lako gauze, gero usteko zen materialia kostatzen den, kilo bat urdin atratzeko. Bai, ikusi dut, zuen langileak, handik edut. Handik torri dire eta kusizu hori. Zer lan nahi teuk. Bakarrenak edartu ikusten. Eta lan gutiauk ikusten. Bai, lan gutiau. Aixe indar gutia inaz, konten dire, eran dugu torri zela eta nigarra zaude. Badire bizpairu, horiek ez di xutitzen. Goizetan aitzin dikizkan, eta eguarditik aitzin dut.
Etzaute hartatiak, animaleko barrika trai intzinet eta. Oiei zenbat ardo mandiozu, oierteko. Batre, hori zute. Seguro. Oze, oie, monagiloki paskoia. Zo, ez da edateko ia. Ardotik xur. Hortaz daude, hola, ¿Cómo vemos el panorama? Samurai. Mira, txispa, jotzen duzu. Zizpa, errautza bai arratzen horren. Pixka. Markoan ez duzu. Barkoan ez du urik bazen garbitxago dintzen. Itxasoan. Orden kuskotzen errorein koloria guztizu. Baina ez behitu. Idorretik ibilia. Oizen, beti. Bueno, pues inberko dugu pixka bat ez. Claro. Garbizu eskaini zerbait eta... Bueno, nik aurten, astion aipatu bai zaitu, nola pasatu den afer hau. Uste dut, zuzenduko dugula, helduen urteko. Aurtengo pastu den afero, behar dugu nolazpeit ere... Xuxen. Bai, xuxen. Eta nik orduan, unen gainean, eskin zaitut, ez dakit, 13 moneda urrezkoa, eta gero ardoaina barkatuko zaitut. Gostatzen zaite barkatzea ardoaina. Otoitzeina barkatua da, baina ardoaina... Ardoaina ni sufritzen dut gehiago. Bai, zuen dako espiritu zaurai. Bai, ez du. Baratzeko, instantean mezare ugakin eman barko dut. Horrengatik, 13 moneda, uste du, tratu ona dela. Eta langilean egin itzultzen diren. Langileak, langile egiteik geldituko naiz 6 langile. 6. Oiek edatute gutisa. Galden urtean lau utzin azkitzen, nik endo, orain egituzu 6 txarrak dire eta bi gehiago egituzu. Oiek aldatu, Aldatu, Hau nitze daten duten oiek bai. Oikendo. Nik eraintzitu zein dira. Aintzitut izenak paper batean. Eta oiek endo. Eta gero... Galden urtean egiten 14 moneda, eta aurten egizu 13. 13 moneda, bai, no. Bai, da, ardoain truke eta... Ardoain trukera egin dugu, otoitzena markatzen zaitu. Markatzen zaitu otoitzena. Ez dira bizan etortzen, markatzen zaitu. Baina nahi ditut, 13 monedoiek ordainduko zaitut, eta gero 6 langile ez horietai, horietai bi bakarrik edituko zen. Baina nik eskainiko batzuk beste gauzuet. Bizket, bakizu, nik horrei ordaindu batzu eta urtengo lanak ere, zaten 13-kin, ez zei tailatzen. Ordein nire datzut eskainera bat, gu hori barkoan torri gara, konten direz eta gasolia gehiago patu diogu, hori kantorri merdat, ordein guk eskaini diogu kartzeko 50 kukela. Eta hemen burdine dugu, baina ardua duguan. Ordein iduritzen azitzu, nik kontuen patzeko eta ongi gailatzeko, inen dazkitzut hartu bet. Nik bain dazkitzut. 50 kukela ardo, horazuek hemen izin duze den aizkok arretia, baina horren truke 13 monberre mamen dazkizu 15. Nikola patzeu dena, patzeu barkoa, patzeu dena, eta zoruan gau dirit bizket, eta zuk aukeratzen duzu lau langile zure kontu. Egitzen mazitzu, hola dena nik patzeko aurtengo lan abaut, eta zure bodega betia duzu. Ulertu du. Bizket da, harremanetan, beti azkenean inbehar dugu, trakue, garatuneak. Bi gauz, alde batetik ardoi ez dut ikusi ze ardo prose den. Zeratik ez dakitze ardo karri duzen. Bertzetik ez da hilatu ino, eraduzu barkoan dela. Barkoan, baina... Zuek kapazete berriz itzultzeko berriz, ardoekin gira. Akordu ezko du ite, ardoik hilatzen dute. Azkenean behar dugu, guk ere barkoan gasoila intruk eta barkoen bieje intruk eta barkoa betia burdinekin bakarrik eskezta. Bueno, kasi inbar dugu bertzeko. Ardoi, zetekiz ardo izin. Ardo gona, hostiaz. Hau beldurra. Bertza egiten dugu bertzeko bat. 6 langiletak gelditzen naiz, 4 langile, ardoi ez dut hartzen, eta 13 moneda. Baina ardoekin gelditzen, ardoa elizak, badien hastion batzuk eta baditugu bertze... Baina keixatzen da zen, zuzela hori edatiko ez zuzela, uralkina izatela. Baina lortuko dugu, handik lortuko dugu. Nahi ditut, 13 moneda, hartuko zitut 4 langile, nik aukeratuko ditut langile.
eta ardoa ez du hartzen. Uste dut tratu polita dela, Ardoa berriz gatu zezuek, gibela, gauza ardoi. Bai, baina ardoi hilar gaten badugu, jendeai pahatzeko, zuretako ez netako, amala utziko dugu. Iduritzen batzen, ora, galen urtean bezala, langileak zuk aukeratzen duzu, eta... Bertzezen langile horietai, hemen egon diren horietai, ematen duzu ardo hortai, eta ez dik esatuko seguru. Hemen ez zik esatzen, eta berak hartzen zuten, eskatu gabe. Beti boruk aukera ardoi argokila gateko, eta ostatuei bakain ez ostatu bakotxa zerbitu, baina ni nahi nuen aurten, biazpenez, amalau, minimo biaztu eta amalau, eta amogoztekin ongi ginen, hola nik sateleko bau, eske, amairu eskaz da, ez tegin. Amairu, lau langile, Eta ardoanetako. eta ardoa zuretako. Uste dut, hoi izin dela tratu berena, notario jaguna hemen dugu, sinatzen dugu, eta uste dut hor, aukera ez dena zuendako txarra. Seguro? Sinatzen dugu. Venga. Venga, ederki, pozik nago egin dugula tratua. Hoi da, notario jagunak egin gaitu papera, eta... Plazer bada zurekin tratu egiten, nik gusto ematen zen. Eta beti ikusten zuen lortzen dugun... Baina, urtean egin nahi izan gara gutxo. Saio gutxo, amairu moneda, eta zain duzen ardo hori dantuztenok, eta guk ardo monedik egin dugu. Oiek enamute ez nahi. Baina, bueno, baitu horretan da bibitzen zen. Eta bat kupeloia berriz hartu zen dugu. Interesado. Muchísimas gracias. Mil esker. Bueno, pues azkenan urtenean lortu dugu tratun bat, poste naiz. Bizkiet eskatzen. Baina, lehen urtean egin dugu. Bueno, lehen urtean bertze lau langile horiek nik aukeratuko ditut gaur atxaldean. Nik gaur atxaldean begio nahi zimut. Lehen urtean ez kexatu, Ez, bueno, Zure begie da, ez beria. Aurten eta joan den urtean kexatu ziren nik langile txarrak eman nituela. garrantzeko dut, laui... Moneda hori, aurten gelditu den moneda hori aigia. Elduen urtean, Haber non erortzen den, kexatzen zure aldean mazara, onerean. kexatzen mazara, ondo ordaindu barko dizu, zuk aukeratuko zu. Bueno, Las 13 monedas... bide, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu. Hortxe dugu ez? Notarioak ere aure horrein behar da. Azkenean, ez hemen amabitut. Bueno, Mileskera uniz, placer bat. mileskeri idia eramaten duenei eta transportazta denei. Placer bat izan da urtero bezala, etortzea denak hemen Urdazubiko Salvatore monastegirat, eta espero dut datorren urtean berriz ere hemen elkartuko gorela egun honetan. Bai. Mil esker eta agur terdi denei. Milesker denei, bueno, mileskera uniz. Señor notario, Bueno, muchísimas gracias. placer, Ahí, sí. Aquí ya sabes, el estómago lleno se piensa mejor. Hola, buenos días. Ahora mismo aquí en la plaza vamos a hacer una demostración de cómo se trabajaba el mineral de hierro en un horno de hace 2500 años. Se va a hacer aquí mismo en 5 minutos. Nous allons faire une petite démonstration de comment travailler le minéral avec un four de 2500 ans et ça va être ici à la place dans 5 minutes. Kaixo egunon. Hemendik 5 minutura plazan, orain dela 2005 urte egiten zen moduan, egingo da, erakusketa bat, berdina nola lortzen zen. 2005 urteko labe batean. Presentación de la compra de mineral. Y mi paso es el siguiente, yo intento extraer el hierro del mineral, de ese mineral que han traído por cabotaje y luego con los bueyes, ¿no? El proceso en realidad es muy sencillo, simplemente es un horno, antiguamente eran de arcilla, pero aquí por exigencias de horarios y en la sociedad que vivimos, pues todo tiene prisas y tiene que ser así.
simplemente se alternan capas de carbón vegetal y mineral de hierro, y al quemarse Edu, sí, va. Mejor el otro. Lo intento aquí, sigo así. Bueno, se alternan capas de carbón vegetal y mineral de hierro, y lo que ocurre es que al quemarse el carbón vegetal, el monóxido de carbono que se genera arranca los átomos de oxígeno del óxido de hierro que contiene el mineral. O sea, el hierro en la naturaleza como tal no existe. Siempre está, es un óxido, es un carbonato, un sulfuro, pero como tal no existe. Entonces lo que tenemos que hacer es arrancar ese oxígeno, en este caso, del hierro para generarlo. Lo vamos a abrir ahora, pero bueno, esto es lo que debería salir. Esto es lo que sale de un horno de este tipo. Esto es un experimento que salió muy bien, la verdad es que muy bien, pero claro, esto no se puede forjar. Esto luego hay que refinarlo y poco a poco convertirlo en un barrote para que se pueda forjar. Entonces, bueno, voy a apagar el soplador y vamos a ver si el experimento, insisto, no deja de ser un experimento, ha funcionado bien y hemos conseguido y hemos obtenido hierro. Intentarlo, pero vamos a dejarte. Bueno, vamos a ver. Toma. No, la caja está ahí. Vamos a ver si tiene algo de escoria que podamos sacar. Ahora, si quieres sangrar, se llama sangrado. Va a salir como un volcán. Lava. Si quieres. No, ya te digo yo que no. Pero mira, ahí tenemos una masa maciza. Va a ser más fácil tirarlo. ¿Tirarlo? Yo creo que sí. Mira, uno está saliendo. Ahora está saliendo la chica. Sí, ya sale. Mira. Ya sale la chica. No, tranquilo. Ahí está, mira. Ahí está. Esa es. Cógela ahí. Venga. Mira. Dale el mayo. Déjame el guante. Fuera, ¿vale? Haz un vídeo, graba. Dale, déjate de vídeos.
Ahora os enseñaré, hierro tenemos por el propio peso que tiene la esponja de hierro. Acordaros, esponja de hierro porque tiene mucha burbuja dentro. Y lo que vamos a hacer ahora, vamos a enfriarla y vamos a cortarla para que de verdad veáis que hemos conseguido sacar el hierro del mineral. ¿Vale? ¿Cuánto vino decían que les habían dado? ¿No la chispa? No, va para atrás. Que llegaba aquí, se pasaba a las ferrerías y el proceso era el mismo. El proceso no cambió hasta la revolución industrial. O sea, durante casi 3000 años el hierro
hierro se obtenía de la misma forma. Cambiaban un poco el tamaño de los hornos, aquí las ferrerías igual tenían 1 metro cúbico de tamaño, pero el proceso era exactamente el mismo, es quemar carbón vegetal, arrancar el oxígeno del óxido de hierro y conseguir luego una esponja, una lupia de hierro. Ese ha sido el proceso hasta la revolución industrial. Ahí ya cambió todo. Ya ha salido todo muy bien. Así que... Felicidades. Gracias. Ya para terminar, gracias a Eduardo por traerme, a Forjas Brun y por supuesto al pueblo de Urdax, a Juan Luis y a Iñaki, con los que he tenido contacto por haber hecho esto posible. Y a ti por querer venir. Yo, con tal de salir de Madrid, voy donde sea. Muy bien, muy bien. Pues ven a Bilbao, que si nos pasamos de tren... Estoy en Gallarta en septiembre. Yo digo, y luego Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-5800-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri. Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta, azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru hontan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web horri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Principioz lozenga zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Principioz, egun bat, bi egunetako, hortan moldatzen gaugi.